Ama adina modu dago amatasuna bizitzeko, eta askotarikoak dira esperientziak. Amatasunak eta ez amatasunak feminismotik pentsatzeko garaia da. Eta han konturatu nintzen, gertatu zitzaidana indarkeria obstetrikoa zela, naiz eta nik uste izan hori hemen etzela gertatzen, ez? Konturatu nintzen baietz hemen gertatzen zitzaigula, zuri edo gertatzen zitzaigula, gazte edo gertatzen zitzaigula, eta inorretzegoela honetan salbu. Nire helburua zen, beraiek konturatu zitezen zerbait gaizki egin zutela, ez? Nire arazoa ez zen zesarea bera izan, tratua izan zen, etengabeko jazarpen hori. Inorketzian esaten, eskein barrezu, estea, ezakizer, hola, ezakizer. Horrelakorik ez daukan, ez onerako, eta ez txarrerako. Orduan nik bizi izan nuen guzti hori nire kideekin eta bakarrik. Nik argi daukat asko maite dola nire alaba eta hor egon bar naizela, baina askotan gogorra egiten da ere jakitea uzaela bigarren plater bat bezala, ez? Egun santu osoa berarekin egotetik 0 pasatzen zeganean, hor nabaritzen dezuz, ostras, orain arte, nire bizitzaren zentroa zen hori eta egun santu guztia horri birakari nintzen hori, egun batetik bestera desagertu egiten da, eta esaten dut, wow. Orduan hasten zera nabaritzen zel leku potentea betetzen zuen. Trauma osteko estresa. Nik aurraren lehenengo 3 hilabetetako oroitzapenik ez daukat, erabat blokeatuta daukat. Osea, hori da adibide txiki bat, baina dana da horrela. Bueno, arratsalde on denoi. Lehenik eta behin eskerrik asko 11 antolatutako aurkezpen honta etortzeatikan. Gaurko solasaldin parte hartuko dute alde batetik 11ko M-Ume ikusentzunezko podcasteko bi aurkezleak, Miren Lantzek eta Ainara Lopezek, eta bestetik izen bereko liburuaren bi egileak, Estitxu Fernandezek eta Erika Lagomak. Irailean aurkeztu genuen podcasta eta gaurko aurkezpenak podcastaren ardatz berdinak jarraituko ditu, amatasuna eta feminismoa. Saioaren helburua izan da nolabait amatasun feministei hitza, ahotsa eta gorputza ematea eta amatasunaren aldean hitz horiek guztiak erakustea. Saiora etorri diren pertsona guztien testigantzak entzun da, jabetu gara bizipenak askotarikoak direla, amak eta feministak anitzak diren bezalaxe. Baudelako erditu direnak, erditu ez direnak, ama ez izatea erabaki dutenak, heriotza gestazionala pairatu dutenak, kartzeletako amak, ama lesbianak, eta oso luze bat. Beraz, 11ak bat egiten du feminismoaren, gertukotasunaren eta aniztasunaren balore hauekin, eta horiek denak mahai gaineratu nahi izan ditugu, eta hauetaz hitz egiteko txoko bat eskaini. Eta gehiago luzatu gabe, tozen 30 minututan hitz emango diet gaurko 4 protagonista hori. Arratsaldeon denei eta mila esker, etortzearren. Museoa pixkat aparte geratzen da Azokako salsatik eta iritsi zarete, beraz eskerrik asko eta gehiegi luzatu gabe gaian sartuko gara. Estitxuk gaur izan duzu 3. liburuaren aurkezpena, ezta? Sortze berri bat, aurretik ere 2, 3ak amatasunaren bueltan eta Miren eta Ainara zuek ere ez. Podcastak idatzeko ardura hartu duzue eta parean elkartean ere beste proiektu batzutan bazabiltzate amatasunaren inguruan. Zergatik hitz egin amatasunaz? Venga, nik igazten naiz. Zergatik hitz egin, nik bizipen, jake gure proiektu guztiak ni ustez, bizipen eta oinarritzen den, gure kasuan parean elkarteko langile gisa ez, edo kide gisa ere, hortik hasi zen. Eta azkenean, nik horitzen dut niretzat izan zelako esperientzia hain brutala esaterula, baina nola, inork ez nago hitz egin hontaz lehenago ez, eta nire inguruan errealitate hori bizitzen izaten hain jende gertukoak ez, eta pixkat, gure jarduna feminismoa izan da, eta hortan lanean arituta izan zen, guazen honi heltzera ez, esaten nuen ez genuen topatzen ez, erreferenterik edo, hasi orduntxe ez, ematen zuen hasi zela pixka bat, ahots batzuk altxatzen, proiektu batzu martxan jartzen, amatasunan fokoa jartzen feminismotik ere, baina pixka bai paramo garai batetik heldu ginela ez, eta
Eta, bueno, guk ere, pixka gure bizipen pertsonalaren gatik erabaki genuen hortaz hitz egiten hastea, baina zergatik amatasuna unibertsala delako. Bai, bueno, eskerrik asko, etortzeagatik, ez dakit aditzen den, bai. Eta ze ongi Erika hemen Durangontzu pixkat gidari, baina gero berak ere... Parte hartuko. Hori da, bera ere solastuko da. Baina, bueno, zergatik ez delako solastu. Eta egon delako gordea, eta oraindik dagolako gordea, eta dagolako lau pareten artean, eta bizi dugulako erabat gai personal bat balitz bezala, eta matasuna bertze kontu personal guztiak bezala politikoa da. Baina uste dugu guk erabaki dugula, eta guk erabaki dugunez, orduan konpondu behar dugu dagoenarekin. Eta igual diola, ditugun traba eta indarkeria guztiak guk aukeratu dugunez, hori tokatzen zaigula bizitzia. Eta gainera, aditu egiten dugu. Zer uste zenuen zela ama izatea. Goazenean, adibidez, zenai alkorta ditzen genuen, zuen podcastean, indarkeria obstetrikoa aipatuz, egin digute sekulako episiotomia, adibidez, eta goaz errebizio batera, eta akaso medikoak erranen digu, bueno, ongi dago, eta puntuak ongi daude, eta zuk mina duzu, ezin dituzu sexu harremanak eduki, eta akaso kaka galtzen duzu, edo pixa, eta dena ongi dago, eta etxera joan behar duzu. Zer uste zenuen zela ama izatea, hori ez. Daude indarkeria pila bat, inguratzen gaituzen sistema guztiek eragin ditzaketenak, hasita zure ondokoaren gandik, hasita adibidez bikotearen gandik, zenbat amek pairatzen duten indarkeria, izan familia ere, familiak berak, familia zabalak ere eragin dezake, jardizake traba bezain bertze erraztasun, baina traba ere bai, eta hortik hasita osasun sistema, edo hezkuntza sistema, edo gizartea bera, eta hola joan gaitezke ekosistema guztietara, orduan, badaude trabak, amatasuna nahieran, libreki bakoitzak nahi dugun bezala bizitzeko oraindik ez da momentua, ezin dugu, agitz emakume gutik eranen du hemen, edo ama gutik eranen du, nik amatasuna bizitzan dut, erabat libreki nik nahi ditudan erabakiak hartu ditut, uste dut haunitz balintzatuak direla, orduan, bada ordua solasteko, zein diren traba horiek, ia gainditu ditzakegun, nola gainditu ditzakegun, eta horixe, horregatik. Eta nik uste dut ere, gehituko nuke, feminismoan zergatik, historikoki, leheno ere, normaltasun handiarekin hartzen genituen eraso asko, como de, ¿qué te quejas, hori, emakumea edo, aipurdi okitu dizu, ez da, jakin izan ditugu identifikatzen, eta jakin izan gara antolatzen horren inguruan. Nik uste dut, feminismoak baduela indar hori, eta amatasunean, ere, identifikatu ditzazkegula. Identifikatu ditzazkegu, behintzat, eraso batzuk, gauza batzuk guztioi gertatzen zaizkigunak, eta akaso ez genekiela, eta horregatik horren garrantzitsua espazioak hitz egiteko, horiek elkarri identifikatu eta aurre egin, beste gai batzuekin egin izan dugun bezala, Bueno, bakaude ados errandakoekin. Zerbait gehitu behar badut gehituko dut, pentsatzen ari nintzen, aipatu dituzu sistemaren azpi-sistema horiek guztiak eta egin dugu pixkat lan hori identifikatzeko, baina hasierako pausu batera joango nitzake, eta amatasuna bai, baina amatasun feministez hizketan hasi gara, eta gainera pluralez, beti ikustatzen zaigu azpimarratzea, amatasun feminista. Amatasun feministak, anitzak direlako. Zer da ikuspegi feminista izatea amatasunean? Bakit galdera zaila dela, baina askotan ama feministak bagaude hortan ez dago zalantzarik, baina zer dira amatasun feministak? Ezakit, zer dire feministak? Nik uste dut, feminismoa badela zerbait anitza, zabala, ideologia bizitzeko modu bat, ere bai, baina horren barruan zurruntasun haundia ez nuke ezarriko, eta uste dut kalte egiten digula. Baina amatasuna bai, eta dibez, eta amatasun feminista, ama eta feminista izatea, da jaleo bat. Da kriston lana. Da lana. Da kriston lana. Kriston lana. Eta euskalduna gehitzen badiozu, azkenean zen kontra esan pila batekin bizizea egunero, Eta orduan, ama izaterekin eta hartzen dituzun erabaki asko, inkoherenteak dira, zure
ideologia edo bizitzeko nahiko zenuken modu horretan. Baina, bueno, feminista izaki ere. Ez? Ez dakit oso ondo, ez dakit, zerbait aportatu dut. Bai, jalea ondi bat dela, zaila dela, ez? Ikaragarri zaila dela. Nik ere, arrazoi duzu Ainara, niretzat ere ez da bat ere ikuspegi zurruna egitza zabala da, anitzak gara, desberdinak gara denak, eta niretzat zaintza erdigunean jarrita, noski, alik eta askatasun handienaz, ama izateko modua erabaki ahal izatea, izan litzateke feminista. Horregatik dira anitzak. Ze seguruenik nik eta zuk ez dugu berdin bizi amatasuna eta gure erabakiak ez dira berdinak izan. Baina egiten dugun autua koitza izan dadin alik eta libreena. Hori da niretzako horrela definizio zabal horren barruan nik horrela ikusiko nuke amatasun feministak. Bai, eta nik uste ere igual lotu behar dela testu inguru zehatz batei, ez? Eta nik uste hortik ere, gatozela bereziki azken hamarkada batetik, ez naizela ausartuko zehazten zenbat, baina bai normatibizatu direla amatasun eredu batzuk bezala, ez? Edo moda batzuk, edo referente batzuk. Eta nik uste dut feminista hori horregotena dela garrantzitsua, berriro ere ikusi gulako izan dira trampa bat emakumentzat, ez? Eta berriz ere eredu horiek egiten dutena dela gure burua, ez? Emakumeak, bueno, pues, ez, berriz ere hori lortu nahian, gauza askori buko egin barri izatea, edo ez, baina, bueno, azkenan bere bizitzan koste asko pairatu barri izatea, ez? Eta nik uste dut, guk ere erabaki genuen hau zela, faltan botatzen genuela, ez, feminismoak zergatik ez dizkigu marra gorri horiek non dauden, ez? Eta agian ez da hain erreixa, ez? Baina esatean, kontuz, ez? Osa, hau agian interesgarria da, edo diskurtso hau, baina batzutan, bueno, gu bai genolako sentsazioa, erori garela, bueno, edo, oso erreixa izan daitekela erortzaena eredu hoien baitan, berriro ere gu alineatzera guztiz emakume bezala, ez? Eta, bueno, nik uste hortik ere, pixkat, ez dakit nik ere asko aportatu du. Baina bai, ez, pixkat dikotomiari, ez, ama superwoman hori denarekin aurrera egiten duena, ez, jarraitzen duena bere karrera profesionalakin, aukera baldin badu, noski privilegio hori baldin badu, eta bar, edo dena uzten duena, ez, zaintzarako, eta zen, bueno, hori askia izan dadila, baina ematen du jarraitu berzula A edo B, ez, beti dikotomia hortan, ez, ematasunak ematen du beti ditula como binomioak, ez. Eta bestela tarteko grisak ez diela existitzen, ez? Eta justo hori da azalerazi bardienak, ez? Baina nik gehituko nituzke bi gauza, ez? Ari gara autuaz, aukera, askatasunaz, baina oso presente izan behar dugu aipatu duzu privilegio hitza, ez? Denek ez dugula aukeratzeko aukera hori, ez? Eta batez ere gehienok egiten dugula al duguna. Hori aipatzen dugu beti, ez? Egiten dugu alduguna eta albezain ongi. Hori aipatuko nuke eta bigarrena, ez? Umearen beharrak. Uste dut hori azkenean muga bat dela eta ume baten beharrak hase daitezke 1000 modutan, baina hori ezin dugu zalantzan jarri, ez? Gure askatasunaren muga iruditzen zait bukatzen dela ume horren beharrak hasten diren leku horretan, eta aipatzen dut, ze askotan, hitz egiten dugu amatasunaren inguruan, eta pasatzen da ordu erdi, eta umea ez dugu aipatu oraindik. Baina, ez, umea hor dago. Bai, eta gustatu zait egin dituzuna punte hauek erika, eta lehenengoari helduta, hori da, ez, aukeratzeko aukerak behar ditugu. Horregatik interpelatzen du, amatasun feministek horregatik interpelatzen dute sistema. Bizigaren jendarte hau eta nola bizigaren eta instituzioak eta komunidadea eta horri interpelatzen dio. Edo nik behintzat horrela ikusten dut, munstura oso garbi dut zein den, eta berari interpelatzen diot, ze amatasun feministak baldin badira gure autuak izan daitezela ahalik eta libreen autu txikienetatik hasita, ama izateko ideia buruan dugun momentutik hasita, ahalik eta libreen aukeratzea bide hori, izan, ez izan, bueno, hor hausnartu eta aukeratzea nahi dugun hori. Horretarako behar dira aukerak, aukera realak, eta ez dago, ez? Hemen liburuan, testigantza uniz daude, baina batek ama bakarra denak, berak erratez zigun, ez da? Galetu genionean, eta zure aukerak, zukekin dituzun autuak libreak izan dira, baten bat izan da librea, eta bakar bat ere ez, pixkat pentsatzen jarrita eta nire pentsatzen badut autu hau, bai egin dut nik horrela nahi nuelako. Gero beti ikusten dut zerbait baldintzatu nahuena erabat. Ez da izan benetan horrela ez nuen nahi. Akaso nahi nuen hau, baina ez horrela, ez forma hontan. Baina baldintzatuta egon naiz. Orduan, aukeratzeko
almena behar dugu, aukera realak behar ditugu, ez? Orduan, gustatu zait hori azpimarratzen. Bai, eta nire interesgarria aipatuzula nik argi daukat, ez, monstrua zein den, eta igual ere hori nabarmentzea, ere nik azken aldean asko entzun dut, ez, ematu du, pasazarete, eta ematu du, dagoela moda bat orain amatasuna kritikatzena, ez, eta ze kakaden esateana etengabean, ez dakitze, eta pasagarela, ez, amatasun idealizatu bat eukitzetik, orain denbora guztian, ez, jendea, bueno, esateena zegaizki amatasunan inguruko gauza guztiak, eta nik uste dut hori gusaiatu garela, eta egia da gu batzutan pixkat ardura hori eduki dugula, ez egoten hori transmititzen, gu ez gara zalantza jartzen ari amatasunaren bibentziaz, ez, edo esperientziaz, eta ara munduko gauzarik ederrena izan daiteken esperientzia bat. Guk zalantza jartzen duguna da, amatasuna bizitzeko sistema jartzeizkigun mugak, eta bizigaren sistema hontan, ze itogarria den esperientzia hori aurrera ematea, ez, baina ez amatasuna bera, ez, eta nik uste hori argi uztearen are bai. Ez, azkenean, askotan ematen du, ama izatea dela mierda bat, eta ez da hori esan nahi duguna, ez. Bai, bueno, aipatu duzu, ez, nola ez inork ez hasieran hitz egin honi buruz, eta ez, feminismoan ere, nola inork ez du hitz egiten honi buruz, ez, eta, bueno, badaude kirrinkak, ez, esan duzu, jaleo bada ama eta feminista izatea, badaude kirrinkak hor, jardunaldi batzuk antolatu ziren, baina ez amatasunaren aterkipean, badirudi ez garela usartzen feminismotik amatasunaz, hitz egitera, kendu gabe ez amatasunak hor daudela noski, edo orain gutxi greba orokorra izan dugu, zaintza sistema publiko komunitarioaren alde, ikusi dugu ez, etxeko zaintzak, zarretxetako zaintzak, gune batzuk biztaratzen dira langileen lan baldintzak, amatasuna ez da agertzen hor, ez? Amatasuna, dero badakigu existitzen dela, baina inork ez dio jartzen, ez? Puntu publiko bat edo zergatik kostatzen zaigu feministoi gure artean amatasunaz hitz egitea. Bai, rato bat dara bat isiliteta. Ez dakiteta, ez kontra egiteko edo, baina negia da niretzat adibidez ez amatasunak, niretzat oso garrantzitsua da, feminista ama eta ez amen arteko loturak egitea. Azkenean, eta grebaren zeran ere, amatasuna berez azpimarratutako kontua izan beharko luke are gehiago, jakinda guztiok garela norbaiten alaba, ere bai, eta zaintzen ditugunak, edo irudikatu diren zaintza horiek ere gu zaindu gaituztela. Ez dakit oso ondo adierazten ez, baina bada gauza oso transversala gure guztion bizitzak baldintzatu digunak, eta askotan ez dioguna heltzen feminismotik, ez dakit zergatik. Ez dakit erantzuten, galdera da ez, zergatik ez dio heldu, ez dakit, borroka handia egon da, nik uste eta aipatu dugula, ez ama izateko aukerarekin, borroka handia egin behar da zaintzak partekatzearekin, nik uste dut, oraindikan, zaintza komunitariagoak, kolektiboagoak egitearekin, baina beno, ama izatea bada zerbait oso potentea, ere bai. Asko, zeharkatzen zaituen zerbait da, ere bai. Eta horrek bere lekua behar du. Bere lekua behar du. Zentraltasunaz zaintzetan, kontu zen, nik uste dut ere, hor jartzen dugula foko handia ama zaintzaia izan behar duela. Eta hor, akaso, ez dutan kasartu nahi, ez? Zen, ama badu ardura, baina hartu dezaken nahi duen ardura hori ere bai, ez? Osa, zaintza izan daiteke, bi amen artekoa, ama eta gurasoen artekoa, familia osoaren artekoa. Hortaz, akaso, hor badago, arrazoietako bat bada hori, ez? Feminismoan borrokatu dugunaren aurkako irudia trasladatzen duelako amatasuna, iruditegi batean. Ez dakite, ez? Eta orduan bapatean zu zaude egoera horretan, zaude zaintzen, etxean, ez? Horrelako zer apurtu nahi izan dugu,
Eta ostra, zaindu nahi dut, ez? Nere, txikiekin egon nahi dut, eta hau partekatu nahi dut ere, ez? Ezakit hori izan daiteke narrazoietako bat, ez? Emakume ideal, 50. hamarkadan gertatu zen, ez, batez ere mundu okzidentalean, ez? Emakumeen zokoratze horren aurkako borroka, ez? Izan da feminismoa, eta hortan amaren papera hor egon da, eta orduan da, horren alde egingo dugu, ez? Berriz, hori izan daiteke? Ezakit, Bai, askia fumarketa ederra, ez? Nik ere uste dut horrela dela, ez? Amatasuna kaiola izan da, amatasuna kartzela izan da, emakumea amatasunaren aitzakian zokoratu dugu eta eskubidez ustu, orduan feminismoak noski egin behar izan zuen horren kontra, eta orain beldur pixka zaio, ez? Berriz edatorra ama, orain erratera zer behar duen, eta ea berriro sartu behar gaituzten sukaldean. Baina uste dut hor, tokatzen zaigula konfiantza handi bat, emakume hongan, eta ama izatea erabaki duten emakume hoien gan, eta beldurrik ez, garai batean ere beldurra zitzaigun botua mamar genuenean, ezta? Ezkerrak ez zuen nahi. Estatu Espainiarrean adibidez, ezta? Emakumeek bozkaz ezaten, beldurra zitzaielako, eskuinari emangote zioten. Oin zer dugu beldurra, amek hitz egitea ze pentsatzen dugu, amek zer erranen duten, ez? Nahi dutela eurek beraien borondatez kaiolatu, kartzelatu, nik ez. Nik ez eta ama feminista pila batek ez. Orduan, uste dut badela ordua beldur hori gainditzeko, usteko solasean, eta justu ez, feminismoak egin du bide hori, lehengo gunean entzuten nion Miren Arangureni, eta ez, beraien atera duten liburu honen harira zaintzan inguruan, eta errate zuen, feministak egon behar izan dugu garai batean, orain hamarkada gutxi erranez, ez dugu zaindu nahi. Eta tokatu zaigu horreri buelta ematea. Orain ez da hori, nola ez dugula zaindu nahi. Zaintza derrigorrezkoa da, elkar zaintzen dugu, zaindu behar dugu, denak gara zainduak modu batera edo bertzera. Orduan feminismoak egin du bide hori super ederra, ez? Momentu batean erran behar izan zuen ez dugu zainduko, eta eskuak lurrera, eskuak bera. Baina orain ez gaude hor, feminismoa ez dago hor, feminismoak erraten du orain, zaintza erdigune da, ez? Orduan, uste dut amatasunean ere bide bera dela, bide bera, ez? Beldurrik ez eta guazen egitera bide bera. Kola, gehituz. Bai, eta sentzu guztia, eta gero ez, igual gehitzarren, bari, greban testuingurutik batzut zela eta ez, egia da, lan erreproduktiboa oso, invisibilizatua dagoela oro har, baina logika kapitalistatik kanpo gelditzen baldin bada ere gehiago, ez? Eta azkenean amatasuna da, maitasunen izenean egiten den hori, ez? Eta nik uste dut, akotatzen ezakigunean guzti horrek beldurra emate dugu ere, ez? Eta orduan hor, terren horietan sartzea, ez? Beti hori hasten gara, baina esaten zena, ez? Poliki, ingo dugu ez amatasunen jardunaldi bat. Niretzat positiboa hasi garela. Eta, bueno, hortan gaudela. Bai, ze azkenean, bueno, ez, aipatu dugu, zaintza oso espazru zabala da, baina indarkeria batzuk eta zuk lehenago aipatu duzu, sistema judiziala, hezkuntza sistema, azpisistema horiek guziek ere badute eragin zuzena amatasunaren bibentzia horretan. Horregatik uste dut interesantea dela feminismoarentzat ere horri heltzea identifikatzen ari zarelako emakumeen aurkako beste indarkeria batzuk hor fokua jartzen ez baduzu ikusten ez direnak, ez? Violentzia obstetrikoa kasu, baina beste asko ere bai, eta nik uste dut gakoa hor dagola, ez? Beldurra dagola, ez? Ez gaitzazu eraman berriz abia puntura, baina uste dut argi dagola, ez gaudela abia puntu horretan eta ekarpen bat egitera gatozela, justuki emakume asko gara ama, beste asko ez, baina asko bai gara ama, ez? Eta orduan nola egin dezakegu hau ikuspegi feminista batetik eta borroka feministara, ez? Gehitu ere ekarpen berri hau, eta uste dut hori benetan badela, ez? Ekarpen oso beharrezko bat. Ez dik hori aipatzeko. Jo, entzun ditugu, ez? Testigantza pila bat, zuek ere podcastean orain uste dut 16 izan direla, ez da? Bai. Ibilbide honetan zerrekin geratzen zarete? Zer suposatu du zuentzako edo ze azpimarratu nahiko zenukete edo... Zakin, niretzat eredu batzuk egon dira, modu
pertsonalean, modu pertsonalean, emakume interesgarri asko ezagutu ditut, eredu bezala, ez, batez ere emakume helduak eta ostra, ez, pues, referenteak edo bilatzea, eta gaiaren hitz egitaren beharra eta gogoa gehiago entzuteko ere bai, ez? Egia da ez dugula asko hitz egiten, orokorrean, eta gero jendeak bai esan digu, ez? Ez ondo horretaz hitz egiteatzen, bai, pues ez dago plaza askotan hitz egiteko modua, eta ez da terapia egiteko beharra, eta bai da terapia egiteko beharra, ere bai, ez? Zeren bai da... Ni atzo goizan, esaten nion, igual bihar noa, eta esatu desapuntatu nahi dudala amatasunetik, zen da, nago onaino, ja, bos borroka, ez dakitze, eta gau, ezin da desapuntatu. Orduan, badaude momentu gaziak, badaude momentu goxoak, baina konpartitzen badituzu, beti arazoak egiten dire txikiagoak, eta askotan falta zaigu, ja daude ama horiek terapian, akaso bai, zer azkenean gauza asko eta erabaki asko hartu behar dituzu egunero, eta bada, baina hori ere ez ama den lagun baten laguntzarekin egiten baduzu eta perspektiba pixka bat ematen badizu, eskertzen da ere bai. Eta haurdun dagoen neska gazte bat, zuri gauza galdetzen ari dizkizu denean, zerbaitengatik da ere bai, ez? Eta, ostra, orain beldurra diote erditze ondoari, beno, bitu hau agertatu altzaizu, bestela, deitu. Askotan da hori, ez? Deitu eta egon, noski gaude, gizarte individualista batean, ez, aurrera, denatera beharran, eta gauza horiek, niri bai eman dit sentsazioa, behar gehiago edo, eta interesgarria, oso interesgarria. Eta nire egiteko hori kolektibizatzak daukan poterea, ez, eta nik uste dut hori, hau hain izkutuan eta hain zokoratu agon den zerbait, ez, holako egitasmoekin edo plazak sortuaz, azkenan, beste batek identifikatu eta sentitzen ez nahiago bakarrik, ez, zain niri bakarrik pasatzen horrek daukan indarra, ez, hori niretzaia da kristona. Bai, nik ere horixe gustatu zait errandu zuena, ez, ze justu kontrakoa ditzen ari gara azken urteetan, ez, sobera, solasten garela amatasunaren inguruan ere etzatu gainik falta da, pila bat, hasi bertzerik ez gara egin. Orduan, bai, eta bai, interesanteak aipatu dituzuen bi gauzak, ez bat kolektibizatzeak ematen duen indar hori, sentitzea ez zaudela bakarrik, eta hemen bagarela gu ari gara gaur solasean, baina bertzea ama pila bat sentitzen ditut nik hemen gibelean, eta hemen antzinean. Eta gero terapian hori kuriosoa da, ez? Ze nola oraindikan gauza batzuk denostatzen diren, eta horixe ez, edo emozioen inguruan aritzen bagara, edo ari baldin bagara amatasunaz, eta modu aski politikoan, oraindik ere pentsatzen dugu dela terapia eta dela etxeko gauza bat eta personala dela, ez? Nahi dut, terapia, ez dakit, segun zer esaten dugun, ongi dago, baina amatasunaz ari bagara, gara emakume batzuk gure miseriak ateratzen, eta ez nago ados, baina badu ikuspegi hori, ez? Orduan, aski interesgarri errandu zuen. Bueno, eta bukatzeko, ze ordu erdi errez joaten da, non jarri beharko genituzke lehentasunak orain? Nik uste ja dagoeneko identifikatu ditugun aldarrikapen horiek, hori ez, bide ematea edo babes hori bai mugimendu feministarena eta gehiago agenda politikoetara eramateko ahalegina egitea, ez? Nik uste diagnostiko bat badagola, eta baditugula identifikatua dagoeneko borroka zehatz batzuk edo gabeziak zehatz batzuk oso zehatza direna gainera, eta oso erraixak izan daitezkena gainditzai begira. Indarkeria obstetrikoaren mundutik hasita, edo esaten zen ez, arlo mundu guzti, arlo judizialean, eta bar, eta nik uste dut horiek borroka bide bat ematean, ez, eraslatzeko bidean. Bai, nik uste dut, aliantzak iruditzen zaizkit importanteak, ez, emakumeen arteko aliantzak, feminismoak heltzea gaiari, niretzat erabaki politikoki gauza galatu behar dute, derrigor, hasita baimenetatik, eta gauza uniz daude horre errebisatzeko, ezakit, noski sistema sanitarioa, baina berdin aurreskolan eredua, ezakit, uste dut hor daudela lan haunitze egiteko,
Baina, bueno, elkartzetik hasita eta aliantzak aizpatasunetik eta aliantzak egitetik hasten baldin magara, ba, uste dut, eta ikusgarritasuna ematetik eta solastetik hortik hasten baldin magara, ba, bueno, eta hasi gara, ba, bueno, ez litzaiteke txarra ere Euskal Herrin mailan hemen elkarte bat edo, bueno, olako mugimendu bat egotea, ez? Ez da egon orain arte, orduan hori ere iruditzen zait importantea izan litzatekeela. Ezakit hori aliantzena eta oinarrizkoa iruditzen zait, eta baita ere autoexigentzia eta dena perfecto egitearen pisu oso genero ikuspuntu handia duen hori kentzearen beharra ere bai, ez? Azkenean nik uste dut hori badela ezakiten gure generazioa, urrengo generazioa, ez dena exigentzia maila oso altua gauza askotan, eta zaintzan eta hezkuntzan ere bai. Ez, bai, izan behar dugu, eta perfekziorako bidea dena ondo egitearen bidea, ez? Eta hortan, nik uste dut, erlajatu behar gehala, emakumeak, diot, erlajatu behar gehala, saiatu minimizatzen gauza batzuk ere bai, eta perfekzio hori lortzeko bidea apurtzia gauza askotan, ez? Eta bizipenak pozetik ere bai. Ez dakit oso ondo nola esan, ez? Gozamenetik, Plazerretik, zeren azkenean ez, gaude, ez, eta bai, eta eraman behar dugu agenda politikora, eta lana, ez? Eta azkenean hartzen dugu gure gain, eta ez, dena ondo egin nahi dugu ondo ezi, nahi dugu, bai, baina baita ere, guazen, mediokridadearen aldarria pixkat... Superreme, ez? Bai, pixka bat, guazen, eta matasuna hortikan bizitzea ere bai. Ez dakit, Ez dakit, hori aurrera begira, gehitzeko, Erika, gehitzeko. Ez ondo. Bueno, azken puntua jartzeko, ez? Hola bukatu dezakegu, ez? Ez gara perfektuak, ez dugu izan nahi, eta alduguna egiten dugu. Eskerrik asko, tortzearren. Eskerrik asko. Ama adina modu dago amatasuna bizitzeko, eta askotarikoak dira esperientziak. Amatasunak eta ez amatasunak feminismotik pentsatzeko garaia da. Eta han konturatu nintzen, gertatu zitzaidana indarkeria obstetrikoa zela, naiz eta nik uste izan hori hemen etzela gertatzen, ez? Konturatu nintzen baietz hemen gertatzen zitzaigula, zuri edo gertatzen zitzaigula, gazte edo gertatzen zitzaigula, eta inorretz egoela honetan salbu. Nire helburua zen, beraiek konturatu zitezen zerbait gaizki egin zutela, ez? Nire arazoa ez zen zesarea bera izan, tratua izan zen, etengabeko jazarpen hori. Inorketzian esaten, eskein barrezu, estea, ezakizer, hola, ezakizer, horrelakorik ez dukan, ez onerako, eta ez txarrerako. Orduan nik bizizan nuen guzti hori nire kideekin eta bakarrik. Nik argi daukat asko maite dola nire alaba eta hor egon bar naizela, baina askotan gogorra egiten da ere jakitea uzaela bigarren plater bat bezala, ez? Egun santu osoa berarekin egotetik 0 pasatzen zeganean, hor nabaritzen dezuz, ostras, orain arte, nire bizitzaren zentroa zen hori eta egun santu guztia horri birakari nintzen hori, egun batetik bestera desagertu egiten da, eta esaten dut, wow, orduan hasten zera nabaritzen zel leku potentea betetzen zuen. Trauma osteko estresa. Nik aurraren lehenengo 3 hilabetetako oroitzapenik ez daukat, erabat blokeatuta daukat. Osea, hori da adibide txiki bat, baina dana da horrela.